Kaiola irekia bihurtu da gaur Gordailua eta bizitariek Mikel Laboaren txoria txori kantatuz hasi dute ibilbidea. Azbaitizen bidaia. Lehen geldialdia pieza tratatzen dituzten aretoak, Getarian aurkitutako kanoi hauek urgezetan sartuta daude gatzak entzeko. Artelanen zaharberritze lana egiten da gela honetan. Biltegi erraldoi honetan gure historia eta izaera islatzen dituzten milaka pieza gordetzen dira. Gurdi hauek adibidez. Kastilla-La Mantxan, ba ez litzake da inungo zentzurik izango. Ez orografiara, gure orografiara egokituta dauden. Bizita modu erakargarrian egiten saiatu dira. Divertigarria izan dadin eta bueno, jendeak ondo pasa dezan, eta azkenean ba, bueno, ez guk bakarrik hitz egiten joateko, baizik eta azkenean denon artean ba historia bat eraikitzeko, eh? Helburu hori lortu dute ibilbidea amaitu ondoren jendeak esan duena entzunda. Oso gustoa, bara explikazioak eta ba nola eman duten. Hemen gauza asko da ikusteko gehiago. Osake gogoz gelituzea. Bai, noski. Urrengo bisita gidatua maiatzaren 17ko antolatu dute 20 pertsonako talde itxiak dira eta beharrezkoa da aurretik izena ematea.